Badakigu, krisi garaian gaude. Testuinguru honetan estatu burgesak bere papera jokatzen du. Militanteen aurkako errepresio politikoa, okupazioen aurkako ofensiba legala, aurrekontu militaristak, hau eta gehiago, gaur Burdinesian. Keixo, ongi etorri Burdinesiaren laugarren saiora. Gaur hemen ditut nirekin, Irene Ruiz, Peior Mazabal eta Ander Goiatxe. Ongi etorri guztioi. Gaur joratuko dugun lehen berria ziur nago ikusle askoren ahotan egongo zen aste honetan, Mugimendu Sozialistako bikidek jasandako jazarpen poliziala salatu dute. Kalez jantzitako polizien aldetik jasandako jazarpen poliziala salatu dute Mugimendu Sozialistako bikidek agerraldi baten bidez. Modu jarraituan jazarri dituzte poliziek eta helburu berdina izan dute bi kasuetan. Mugimendu Sozialistako militantzia politikoari buruzko informazioa eskuratzea. Telefono bidez nahi zaien etxe ingurura bertaratuta egin diete presioa poliziek. Behin eta berriz egin dizkiete geratzeko, informazioa emateko eta zentzu horretan kolaboratzeko eskaerak. Besteak beste ikaslea abertzaleakeko eta unibertsitateko indar batasuneko militantzia politikoaren inguruan galdetu zieten. Nabarmena da poliziaren jokabidea askatasun politikoeken aurkako urraketa larri dela. Nola ulertzen da gertatutakoa? Honek guztiak erakusten duena da, dela estatu burgesaren muga legaletatik kanpo horrelako praktika larriak eta benetan mespretxugarriak diren horiek egikaritzeko aukerarik, zeinaren funtzioa eta helburua den militantzia politiko iraultzaileari arrakalaren bat ala beste topatzea, militantzia bera mugatzeko eta aldenetan inkluso esabatzera heltzeko. Horren aurrean uste dut, benetan garrantzitsua dela militantzia honen garapenerako baldintza politikoak ezartzea, hau da, horrelako egoeren aurrean ezinbestean salaketa bat egin beharko genuke, eta alde horretatik iruditzen zait eredugarria dela jazarriak izan diren militanteen jarrera, eskutatu ez direlako eta horrek ere ahalbidetzen duelako horrelako praktikei muga konkretu batzuk ere ezartzea. Hala da. Besterik gabe, beste notizio batera ingo dugu salto. Larun batean erraki deituta manifestazioak izan ziren bai Iruñan eta bai Gasteizen, Soeren desalojo azkarra gelditu, langile kontrolpeko espazioak aurrera, lemapean. Ikus ditzagun irudi batzuk. PSOEren desalojo azkarraren kontrako mobilizazioak izan ziren atzo, Iruñean eta Gasteizen errakik deituta. Okupazioaren kontrako azken lege proposamenean desalojo azkarrak egiteko aukera zabaldu du PSOEk. 48 orduan okupatutako espazio bat ustea ahalbidetu nahi du legeak, eta orain arte ez bezala horretarako aukera izango dute banketxeek, putrefuntsek eta jabe handiek epaiketa saiestuta. Neurria salatzeko eta langile kontrolpeko espazioen beharra aldarrikatzeko atera ziren kalera atzo 100 pertsona. Era laburrean, zertarako balioko du lege honek eta ze sujetu daude hemen inplikatuak? Nik akaso hartuko dizutitza. Nik berrezko ikusten dut, desalojo legeaz hitz egiten nahi hasi bainoren egoaren analisi bat egitea. Hau da, nolabateko mapa bat egitea, Estatu Espainiarraren kasuan, zein den okupazioa daukan egoera. Hor, 2022an, Barne Ministeritzak emandako datuetatik, La Sextak egin zuen nolako publikazio bat, nolabaiteko ondorio batzuk ateraz. Berriz diot La Sextak, ez da Gedar Telebistak egindako analisi bat. La Sextaren arabera, gehien bat, eta batez ere, banketxe eta inbertsio funtsen etxebizitzak okupatzen dira Estatu Espainiarrean. Horrekin batera, okupatzen diren etxebizitza den mueble gehienak utxik daude, eta okupazio konfliktiboak, hau da, partikularrei eta erabilera daukaten etxebizitzen okupazioak oso gutxi dira, ez? Baude beste azterketatzuk, inkluso, 110-tik berak okupatzen dituztenak. Eta batez ere, lurralde proletarizatuenetan gertatzen dira okupazio gehien, eta evidentemente demografikoki handiagoak diren lurraldetan, Katalunian, Madrilen eta Andaluzian orden horretan.
ondorio, bueno, edo analizio honetatik hainbat ondorio atera daitezke, eta lehenengoa da, okupazioaren kaltetu nagusia burgesia dela. Hau da, klase ertainak eta batez ere jabe txikiek ez dutela praktikamente okupaziorik jasaten euren inmuebletan. Azken finean, logikoa da, etxe bizitza edo inmueble hutsak dituenak, asko dituena izango delako, beti ere. Eta gero, horrez gain, lasetakoek adestute nork okupatzen du, zein da sujetua. Batez ere, etxe bizitza bat ordaindu ezin duten familiak. Horiek dira batez ere okupatzen dutenak, mafiosoak, drogan ibiltzen diren erako elkarteak eta bar. Eta badaude beste datu batzuk ere, jakiteko benetan, ze dimensio hartzen duen okupazioaren auziak. Isabel Díaz Ayusok, 2022ko otsailean, aurtengo otsailean, ateratako azterketa batean, azaltzen dute, Madrilego komunitatean, 1000 etxetik 1,5 bakarrik daudela okupatuta. Inmueble guztien uneko 0,0015. Eta hortik, okupazioaren inguruan egiten den nolabaiteko dimensio estratosferiko hori, guztiz neurrizkan poko da. Ez duen baten errealitatearekin ez dakitelako lotura duenik. Eta hortik benetan anteratzen ditugu ondorio politiko zuzen batzuk, edo nolabaiteko intentzio politiko zuzen badagoela horren atzean. Bestetik, interesgarria iruditzen zaitere, mahai gainean jartzea, ea zer dagoen lege horien atzean, ze intereseri erantzuten dioten edo ze funtzio betetzen duen. Eta hor batetik, kokatzen dugu alor ekonomikoan, lege honek ahalbidetzen duela burgesiaren irabaziak bermatzea. Desalojo azkarrekin, finean lortzen dena da, banketxeek, putrefuntsek, enpresek zein jabe handiek, jabetzan dituzten etxe bizitza horiek guztiak berriro merkaturatzea. Era berean, burokratizazio prozesu hori guztia ekiditen da, ez? Okupazioaren ondoriozko prozesu judizial horiek guztiak azkartzen, ebitatzen diren momentutik, horrek suposa zezaken karga ekonomiko hori eta gastu ekonomiko hori minimoa da. Eta era berean, merkaturatze fase hori ere bai bizkortze dute, azkartze dute. Finean, irabazi horiek maksimizatzeko aukerak zabaltzen dizkie lege honek. Nik uste, aipatu duzunez, azkenean lege honen onuradun bakarra burgesia handia da, izan ere, salbuespenezko prozedura hauek erabilizitzaketen lehenago ere jabe txiki edo jabe ertainek, orduan argi dago onuradun nagusia burgesia handia dela. Hala ere uste dut ere, neurri honekin bilatzen dutela horrelako inpaktu kultural minimo bat ez dakit esango nuken, segurtasunaren enpresek, banketxe eta fondo buitrek eurek ere sortu duten alarma sozial horri erantzun asmo diolako gobernuak eta bere burua planteatzen duelako horrelako segurtasun gobernu bezala eta nolabait ordena soziala eta inkluso proletargoaren biziraupena lotzen dutelako gero eta gehiago edo soldatapeko lanari edo diru laguntzei, errentei eta hortaz estatuaren burokraziari eta pixkanaka murrizten joaten dira gure bizitzen erreprodukziorako margena eta gero eta gehiago kondenatzen gaituzte soldatapeko lanaren katera eta morrontzara, estatuaren morrontzara. Eta ez hori bakarrik, uste dut ere gaitzekoa dela, okupaziorako aukera horiek murrizten diren heinean ere, langileen interesen aldeko politikak gauzatzeko eta aurrera eroateko espazioetarako sarbidea are txikiagoa dela, ez? Ari naiz gaztetxez, ari naiz zentro sozialistez eta bar askotaz. Eta gero ere, akaso igual bukatzeko osoek, lege hau aurkeztu denen ez, ikusten duguna da ez zuen eragatik, burgesiaren interesak alde batetik defendatu dituela, eta bestetik klase ertain rentista horrentzat nolabaiteko marko kultural hori aseguratu duela, eta horren bidez, klase ertain rentistaren soeren ganako atxikipena ere, zentzu elektoral baten ere, aseguratzeko politikak egiten dituela, ez? Eta guzti honetan argi geratzen dena da, politika proletarioak edo proletarioaren beharretara bideratutako politikarik ez dagoela. Hau da, esan dugu eta analizian argi adierazi da, okupazioak batez ere etxe bizitzak ez dituzten langileek egiten dituztela, eta inorrez dago behar horretara begira politikak egiten, ez? Eta zentzu horretan guk behin eta berriz hemen mahai gainean jarri duguna da, beharrezkoa dela momentu honetan, krisi garai honetan, krisi kapitalistak garaian, proletargoaren alderdia artikulatzea, ez? Eta lotura egin nahiko nuke Espainiar estatutik kanpo ere, den Frantzian jarri den beste lege honekin ez, anti-eskualdegarekin, praktikamente Espainiar estatuko kalko bat dena, eta honek adierazten duena da, proletargoaren egoera hau ez dela bakarrik territorioetara mugatzen, baizik eta oso orokortu dagoela, eta beraz, erantzun orokortu edo integral edo territorialeki ere zabal bat eskatzen duela gure partetik. Nik, Askar, gehitu genioke horri, esaten dugunean ez dagoela politika proletarioa egiteko aukera eta baldintzarik ez dugula esan nahi,
gobernuan dauden alderdiek eta are gehiago alderdi sozialdemokratek ez dutenik proletargoaren ganako edo proletargoari bideraturiko propagandarik egiten edo horretara proletargoaren zenbait arazo solventatzera doazen neurriak onartzen ez, pentsatzen ari naiz, adibidez, nola desauzioen kontrako moratoria bat onartzen duten eta etengabe prolongatzen ari diren eta beste hainbat neurri egon daitezkenak, baina uste dut komunista bezala etengabe dagokigula neurri horien zentzu edo ez nahikotasuna seinalatzea, izan ere 2021 urtean naiz eta desauzioen moratoria egon adibidez 41.349 etxegabetze zenbatu zituen La Vanguardia egunkariak, ez Gedar Telebistak edo El Saltok, beste behin. Eta guri dagokigula estatuaren baitan eta sozialdemokrazian ikuspegitik proletargoaren interesak asebetetzera begira politika egiteko dauden aukera aurriak seinalatu eta hortik posizio komunista bat azalaraztea. Eta kasu honetan, okupazioaren nauzen, okupazioa eskubide aukera bezala superbidentziarako bada ere aseguratu behar dugula eta horren alde kokatu behar gara derrigorrez. Oso ondo, ez badukoztu beste zer gehitzeko urrengo berrira salto egingo dugu. Nahiko nuke apur bat komentatzea, aste honetan Grezian gertatutakoa, izan ere protestak izan dira, alde batetik duela 14 urte eraildako gaztearen heriotzaren urteurrena dela eta beste alde batetik poliziak 16 urteko gazte bati 2 tiro eman dizkiolako. Aste honetan bete dira 14 urte Atenasko polizia batek Alexis Grigoropoulos tiroz erail zuenetik 15 urte zituela. Aurtengoa ez da edonolako urteurrena izan, astelenean polizia agente batek burura tiro egin baitzion Kostas Fragoulis gazte ijitoari. 16 urte ditu eta antza, Tesalonikako gasolindegi batetik alde egin zuen 20 euro ordaindu gabe. Atzetik jarraitu zion poliziak eta tiro egin zion burura. Hala, azken egunetan polizia bortizkeriaren kontrako protesta jendetsuak izan dira Grezian eta milaka polizia mobilizatu dituzte protestak itzaltzen saiatzeko. Liskarrak izan dira esaterako Atenasen eta Tesalonikan. Hau, izugarrikeria bat da. Zer deritzo zuen? Nik uste hemen elementu asko daudela seinalagarriak, akaso lehenengoa gertakizuna beraz, gasolina 20 euro ustot izan zirela, o depositoan parte bat betetzeagatik, greziar poliziak tiro egiten dio buruan. Amarroa dira ere, bai. Gazte bati, esan edut. Hitz egiten dugunean krisiaren eta gatazka sozialaren gestio polizial eta represiboaz, ari garen hitz egiten da horrelako gauzetaz ere bai. Nik akaso hau ere lotuko nuke, Grezian azken hamarkadan bizi izan den gatazka edo klase borrokaren gogortzearekin, eta nola poliziak izan duen lehen lerroko paper bat gatazka guzti horretan, eta nola greziar polizia izan den greziar langilerean aurrean arma etengabe bat, bai Sirizako gobernuekin, bai eskuineko gobernuekin, eta nola nahi baduzu polizia klase borrokan horren aktiboa mantendu, uste dut kontzesio batzuk ere egin behar dizkiozula poliziari, eta horrek eskatzen duela alde batetik bai, poliziaren soldatak igo eta prebizio baldintzak bermatzea, baina beste alde batetik ez dezagun ahaztu poliziak beti behar duela bere jarduna burutzeko ambiguetate margen bat, edo nolabait legala denaren eta ez denaren arteko tarte txiki bat, eta horrelako konfliktibitate testu ingurutan margen hori handitu egiten dela, eta horren ondorio zuzenak horrelako gertakariak direla. Akaso entzute gehiago izan du honek justo kontxitzen zuelako Alexisen urteurrenarekin, eta abenduaren 6an Greziak su hartzen badu horrelako testu inguru batean are gehiago eta kezka handiago sartu burgesiak gertakaria, baina beste datu batzuk ere badaude, adibidez duela urtebete beste gazte ijito bat hil zuen greziar poliziak, edota aurreko, duela hilabete ere, 19 urteko emakume batek salatu zuen Atenaseko komisaldegi batean bortxatu eta grabatu egin zutela bertako poliziek. Orduan uste dut, hitz egiten dugunean autoritarismoaren gorakadaz, hitz egiten ari garela horrelako gertakari zehatzetaz, inpakto zuzena dutenak proletargoaren bizitzan, eta Grezian nolabait oso begibistakoa diren fenomenoak dira guztiak. Gehitzeko beste zer ez badago, Greziatik Espainiar estatura egingo dugu salto, jada onartu dira 2023ko aurrekontu orokorrak, eta dakizuenez gastu militarraren areagotze handi bat eman da. NATOk ekainean egin zuen goibileran hamarkada baten buruan gastu militarra bikoizteko konpromisoa hartu zuen Espainiak.
Hitzartutako barne produktu gordinaren 2% horretara iristeko lehen urratsa eman du koalizio gobernuak. 26% handituko da Defentsa Ministerioaren aurrekontua 2023an. Era berean, Frantziako indar polizialak indartzeko 15.000 milioi gehiago bideratuko ditu Frantziako gobernuak. LOPMI legea delakoarekin 15.000 polizia gehiago hartuko dituzte eta ekipamenduak modernizatzeko 6 milioi euro izango dute urtero. Nola interpretatu behar dugu aurrekontu berria? Aurrekontu hauek guztiz militaristak dira, aurrekontu, historiako aurrekontu militar handienaren aurrean gaude, eta alde horretatik ez da kasualitatea justu momentu honetan horrelako inbertsio aukerak zabaltzea eta horrelako inbertsio neurriak ezartzea. Justamente, Errusia eta Ukraina arteko gerra testuinguru horren baitan gogoraraztearren kainan NATOren Madrilgo goi-gailurra gertatu zen, zeinetan, hemendik eta 10 urteko estrategia ezarri zen NATOren indartze fase berri bati ateak irekita. Alde horretatik, elite ekonomiko eta politiko hauen mesedetara dihardute aurrekontu hauek guztiak, eta dakartena da finean ez soilik Espainiar estatuaren militarizazioa edo berrarmatzea, baizik eta orokortasun batetik eta forma tendentzial batean garatzen ari den joera bati erantzuten diote hain zuzen, NATOren parte diren herrialde desberdinen armatze horri konkretuan. Nik uste dut, aurrekontu hauek direla benetan, Estatu Batuek Europari partida irabazi diotenaren beste adierazpen bat edo adibide bat, ez? Azken finean, OTANen politika eta Estatu Batuen politika militarista, beraien hegemonia militarra mantentzera bideratutako beharrezko neurri guztiak aseguratu dituztelako honen bidez, ez? Eta gainera, investidura blokean, bai gobernuan, zein gobernutik kanpo dauden alderdi guztiek, honi kontrakotasun bat, adiraze ez dioten ereinean, guztiz babestu dute edo bat egin dute Estatu Batuen eta OTANen politika honekin, ez? Eta honek zer suposatzen du? Honek suposatzen duena da, Europa nolabaiteko dekadentzia prozesu batean sarturik dagoela, Ukrainiako gerraren eskusa edo kontestuari helduta, eta Estatu Batuak zentzu horretan gaientasun erabatekoa estrukturatzen ari direla edo sendotzen ari direla Europaren aurrean, ez? De hecho, eta azken hilabetetan ikusi dugu, nola, inkluso beraien Europaren infrastruktura estrategikoak ere atakatu dituzten, Nord Streamaren adibide, eta bar, ez? Eta zentzu horretan, benetan adierazgarria dela, nola Ukrainiaren testu inguruan, Espainiar Estatua bera ere, nola baiteko suizidio egoera batean sartzen den gastu militarra handituz, soek berak onartu denean, Margarita Roblesek martxoan egin zituen deklarazio batzuk, esanez, barne produktu gordina ezin zela, edo gastu militarrari bideratutako gastu ezin zela 2% igo. Bestela, krisian sartuko zelako Espainiar Estatua, eta horrek nolabaiteko murrizketak ekarriko lituzkelako, ez? Bai, nik uste hemen, aurrekontu dutaz ari garela, zenbait gauza argitu behar direla, ez? 1% inguruan dago defentsa ministeritzari bideratzen zaion diru partida, baina kontutan hartzen baditugu, badibidez, industria karterapean edo doazen gastu militarrak, edo bestelako alor batzuetan sartzen diren gastu militarrak, gutxi gorabehera badagoela 2%an, gaur egun Espainiar Estatuko barne produktu gordinaren 2% destinatzen da armadara edo armadaren inguruko esparruetara. Igo nahi dutena da, defentsari bideraturiko gastua, beraz gastua are handiago izango zen. Uste dut gainera hemen garrantzitsua dela gehitzea, nola aurrekontu hauek diren Europak berriz ere defizit fiskala mugatzeko harturiko neurriak berresarri aurretik hartzen diren azkenak. Horrelako pandemiarengatik suspenditu zuten sorpetzeari, estatuaren sorpetzeari jartzen zitzaion muga, baina datorren urtetik aurrera berriz ere muga bat esarriko zaie estatuei, eta hortaz aurrekontuek ajustatu beharko dute Europak dioenen. Orduan, gehitzen badugu gastu militarraren igotze bat eta sorpetzearen muga bat, horrek ezinbestean ekarriko duena da gastu sozialak edo bestelako gastu batzuk murriztea, eta beraz, uste dut nahiko nabarmena dela murrizketa fase batean sartuko garena, eta beste behin ere ikusten dugu nola, bai PSOE, baina baita aurrekontuak babestu dituzten bestelako alderdi eskertiarragoak ere
maniobra guzti honen konplizi diren, izan gerra politikena, baina baita ongizate estatuaren azken arrastuen desmantelamendu eta garbitzaena. Beste zer daukazuen gehitzeko, argi dago joera kezkagarria dela, berri kezkagarria dela, baina baditugu pozteko arrazoiak ere, saioa hemen bukatzen da, baina ez genuke aipatu gabe utzi nahiko aurreko aste bukaeran Ordizian ospatutako gaztelangileon elkargunea, EGKS-ek antolatutakoa. Horren irudi batzuekin utziko zaituztegu, eta eskerrik asko izlariei eta eskerrik asko ikuslei ere. Esango digute ez darela inor, ez dela posible eta egoteko hor, etxaiari hartu az eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Urtzin giratxua garaiak ere bai, zurik ez dago baina eguren on nahi, egunak jaten dira urrengoaren zai, hau eman digute baina ez dune.